Ezagutzen aldituzu Euskal Baleazaleen abenturak? 16. mendearen hasieran munduaren amaieraran zijoan ausardiazko istorio bat hasi zen. Euskal Baleazaleen epopeia. Itsas kronikek eta arkeologiak frogatzen dute. Euskal Herriko baleazaleak munduaren mugetara iristen osartu ziren lehenengo Europar arrantzaleak izan ziren. Ternuan, 16. mendean, euren portu propioak zituzten. Red Bay zen garrantzitsuena. Euskal baleazaleek itsasoa menderatzen zuten. Euren teknikak Europako aurreratuenak ziren. Tantauri itsasoko olatu basatei aurre egiteko ontzi sendoak eraiki zituzten. Eta balea erraldoiei jautitzeko berriz, burdinezko arpoi hilgarria. Hauek, txalupetatik soka batez lotuak jaurtitzen zituzten. Ondoren, baleak kostaraino eramaten. Gainera, baleolioaren ekoizpen sistema eraginkorra garatu zuten. Gantza urtu, findu eta ontziratuz. Garai hartako argiaren petrolioa zen. Europako hiriak argiz betetzen zituen. Ternuan, euskara hizkuntza nagusienetako bat bihurtu zen. Tokiko horriekin, Mikmak eta Inuit taldeen hizkuntzekin batera, Pidgin euskara sortu zen. Hitz hauek barne hartzen zituelarik. Atorra, makila edota balena. Baina balentria ez zen erraza. Ekaitza, izotza, bale izugarriak eta gatazka. Urtero milaka kilometro. Mozkinak bai, baina baita galerak ere. Euren aztarnak gaur egun ere ikus daitezke Kanadako aztarnategietan. Euskal Baleazaleak, munduaren mugetara bidaiatzen ausartu ziren lehenengoak.